Kristau senideok. Lukasen evangelioa entzuten goaz, igandez igande. Jesus Jerusalengo bidean aurrera doa, eta topatzen dituen egoerak aprobetxatzen ditu bere ikasleak eskolatzeko. Nahiz eta gaurko honetan fariseoei zuzendutako hitzak izan. Lazaro eskalearen eta aberatsaren istorioa kontatzen digu gaur Jesusek. Nahi gabe edo, pentsatu izan dugu heriotza ondorengo kontuez hitz egiten ari dela Jesus, zeruaz eta infernuaz. Baina oraingo bizitzaz ari zaigu Jesus. Hemen eta orain bizigaren bitartean egiten ditugun aukerez eta hartzen ditugun jokaeraz eta guzti hauen ondorioak. Gehiago zehaztuz. Kontakizuneko aberatsa ez dirudi gizon gaiztoa denik. Ez du ematen maltzurkeriaz eta diruzaletasun hutsez jokatzen duenik. Ez zaio eskatzen aberatsa izateari uko egin behar dionik eta horrelakorik. Kontutan hartzen zaiona zera da. Ez duela ikusi ere egin bere etxeatarian dagoen Lazaro izeneko eskalea eta honen egoera larria. Ez da konturatu. Beste gauzetan zebilen oso lanpetuta. Histerioak dio ondo jazten zala eta egunero festa ederrak egiten zituela. Hori zen bere bizi proiektua. Eta Lazaro etzen existitzen ere gizon aberats honen munduan. Lazaro ere ez da esaten zergatik zen hain pobrea. Ez da nolako pertsona zen. Ezindua zen ala alperrutxa. Ez dakigu. Kontua da, eskean egoten zela aberatsaren etxeatarian. Eta ez itxaiola lagunduko zion inor hurbiltzen, zakurrek ezik. Eta hil ondoren, guztiz bestelako egoeren aurkitzen dira biak. Lazaro zeruan jainkoarekin eta aberatsa infernuan sufritzen. Eta bien arteko artean gainditu ezineko leize handia. Hori da. Hiru puntutxo honen, gauza hauen inguruan. Lehenengoa errealitateaz jabetzea. Begiak irekirik izatea. Ez itxutzea ongizatearekin, ondo jantzi edo ondo jate kontuetan, hau bezala luzatu dezakegu zerrenda. Zerrek itxutzen nau edo distraitzen nau besteak bere beharretan ez ikusteko. Ze hori guri ere gertatzen zaigu. Batzutan, azken teknologiaren atzetik gabiltza. Edo ideologia bat dela, edo bestea dela. Eta dena ezagutu nahia beti, biajetan eta beti pentsatuz, hemendik kanpora, edo ondo sentitzea kontua. Eta bizitza guztia ondo sentitzeko, edo dena jakiteko, dena oso informatua egoteko. Horako grinak sortzen zaizkigu bizitzan. Bakoitzak badugu zerbait edo gauza bat baino gehiago, itxutzen gaituena besteak ez ikusteko bere errealitatean. Batzuetan, itxu izatea da. Beste batzuetan, ez ikusi nahia. Hori ere bada. Bigarren kontua. Errealitateaz jabetze hau esparru guztietara zabaltzen da. Hurbelenetik hasita. Gauza naiz etxekoenen egoera ikusteko beren beharrak,
minak, tristeziak, edo lagunenak, edo bizilagunenak. Pixka gehiago zabalduz, herrikoak. Herrian beharrean daudenak, era batera edo bestera, bakarrik bizi direnak, bakardadean bizi direnak, gaizki sentitzen direnak, eta zer esanik ez, geure ikusmira, gure herrialdetik kanpora zabaltzen badugu. Telebista hor ikusten dugu, baina hainbeste desgrazia ikusita askotan, nahiago izaten dugu ez ikustea. Gerrak, hau dala, bestea dala, taza, enfin. Guztia konpontzea ez dago gure esku gehienetan. Baina bai jakitea, begiratzea, kontuan izatea. Ez da atsegina. Baina gure fedeak errealitatean bizitzera garamatza. Jesusek egiten zuen bezala. Errealitatean bizitzea. Ez beste mundu baten, beste zerbaiten atzetik. Eta hirugarrena. Hemen eta orain, pobreekin, beharrean aurkitzen direnekin, edo zer egoera dela behar hori. Hoeiekin ze jokaera erabiltzen dugun, horrek ditu betierako ondorioak. Orain ari gara, geure arteko betirako amildegi gainditu ezina egiten edo desegiten. Kontua hobetan ari gara, betiereko amildegi egiten edo desegiten. Jesusek dio gure artean izango dena, oraintxe bertan gauzatzen ari dela, pobreekin egiten ari gerenarekin. Gu ez gara milioidunak, egia da, baina ondo bizi gera. Jesusek ez du gure miseria nahi. Guk pobreak direnak kontuan izatea baizik. Eta duguntxoa egitea, gure artean gainditu ezineko amildegia sortu ez dadin. Halakoxea da jainkoa, pobreken sufritzen duena Jesusek dioenez. Eta ze esanik ez, Amosek dioen bezala. Amos profetarengan jainkoa haserretu egiten da. Batzuk arpa joz, eta ondo jan eta kantuan, eta beste batzu miseria. Ez, hori ez du ametitzen. Bihotz berritzea eskatzen zaigu. Ez da bakarri borondate kontua, baizik eta geure bihotza aldatzea. Beste sentiberatasun bat, begiak argi, zabalik, errealitatea ikusteko. Gure bihotza zabalagoa izan dadin. Eta gure eskuak bestei laguntzeko prest egon daitezen. Eska dezaiegun jainkoari bere espiritu.